coger, ya había hecho luego... Aupa, Javi. Beraz, aplako zalantzak hori dituzue, nio betez, baita ere, orain ezin bidez ere, ematen gara negozioa, eta gero baita ere, departamentuko batumena ere, zitzelakoa, sekuntua, proseko, eta ere, eso da, handia zer, eta materiologia izan. Kaixo, atxaldean, eskerrik asko tortxagatik, eta interneten bidez ikusten ari denei, streaming bidez ikusteagatik. Honen aurkezpena helburua da ATP erderaz edo LED euskeraz aplikazioa azaltzea. Zeren gure asmoa da aurten konkursillo delakoa edo jende aurreko orain arte egiten ziren jende aurreko ekitaldiak internet bidez egitea. Orduan, hasteko azalduko dizuet zer da aplikazioa, LED izeneko aplikazioa, lanpostuen esleipen telematikoa. Aplikazio hau sortu genuen duela bi urte, astean zehar egiten ziren deialdi telefonikoak kentzeko. Orduan, iazko maiatzatik hona erabiltzen ari da normalean, eta kurtsoan zehar agertzen diren eskaintzak esleitzen dira modu honetan. Orduan, igual batzuk ezagutzen dituzue aplikazioa, eta beste batzuk igual hartu zenuten eskaintza kurtsoaren hasieran, jende aurreko ekitaldian, eta orain arte ez zaizue tokatu aplikazioa erabiltzea. Orduan, azalduko dizuet hasieran kontzeptu batzuk, eta gutxi gora bera nola doa aplikazioa, eta gero ja eginen dugu aktu publikora begira eskaera bat, eta azalduko dizuet nola egin behar da eskaera, nola ezabatuko da, eta dena. Eta amaieran izango dugu denboratxo bat zuen galderak erantzuteko. Batez ere informatikoak. Hau da, aurkezpena da aplikazioa aurkezteko. Hemen badugu ere Virginia giza balibideen zerbitzukoa, agertzen bada galderen bat kontratuei buruz edo negozioei buruz. Orduan, aplikazioa genuen hori, esan dizuiden bezala deialdi horri kentzeko, eta nola funtzionatzen den aplikazioa. Lehenik eta behin egin behar da deialdi bat, eta deialdi bat egiteko erabakitzen da, zein izango da parte hartzeko epea, eta zeintzuk izango dira izan gaiak, eta zein eskaintzak agertuko dira deialdi horretan. Hori behin egina,
orduan publikatuko egingo da deialdia, eta zuek ikusiko duzue deialdia parte hartzeko, eta gero ezabatuko da, eta aplikazioa iristeko jotzen bagara departamentuko webgunera, hemen behan dizue nabarmentzeko gaietan azkenea lanpostu esleipen telematikoa. Hau da sartzeko modua. Hala ere, navarra.es webgunetik ere, esteka bat dago etortzeko, eta gero horretaz aparte oso erraza da idazteko, ikusten baduzu esteka https://educacion.navarra.es/atp. Horrela sartuko zara webgunera. Behin sartuta, hemen agertuko zaizue oharrak, gero azalduko dizuet hemen dagoen bat, eta bi erlaitzetan abiatuak diren deialdiak eta ebatziak direnak. Orduan hemen deialdia publikatzen denean, hemen agertuko da, orduan, zer ikusiko dugu deialdiaren datuek buruz. Lehenengoa zenbakia, hau da korrelatiboa generatzen da, eta urtea. Gero, deialdiaren estatua, deskribapena eta epeak. Hau da, egiazko deialdi bat orain martxan dagoena. Orain gaude produzioan eta deialdi hau orain partaidetza irekia dauka, deialdi honek, eta gero azalduko dizuet, baina hemen ikusi dezakezue zeintzuk izango dira izan gaiak eta zeintzuk dira eskaintzak. Baina hemen hasieran baduzue oharrak, aplikazioei buruz dauden oharrak. Orduan, hemen ja gaurtik izango duzue ohar bat, parte hartzeko beharrezkoa den kredentzialetoko bat prest daukasun nahi baduzu hemen sakatu egiaztatzeko. Orduan, jango naiz honetara barkatu. Bale. Orduan, zer behar dut deialdi batean parte hartzeko? Lehenik eta behin, izan behar dut kredentzial bat identifikatzeko aplikazioan. Orduan, zer kredentzial motak onartzen du aplikazio honek? Hemen, hona sartzen badut, hemen duzue, orain arte dauden kredentzialak sartzeko. Orduan, lehenengoa da ziurtagiri digitala. Edo nan elektronikoa baduzue, nan barruan dagoen ziurtagiri elektronikoa ere erabili dezakezue atal honetan. Gero badago aukera ere nan geipin kredentziala erabiltzeko, eta orain arte ez dago hau sartuta, baina asmoa da ekainaren hasieran kredentziala hau gehitzeko. Horren izango dizuet zer den. Nan geipin kredentziala da Nafarroak hemen kotizatzen dugun guztiok dugun kredentziala. Eta erabiltzen da, ez bakarrik honetan, baizik eta edozein Nafarroko gobernuko tramitetan erabiltzen da. Baina, ekainan jarriko dugu hau ere martxan, klabea, eta klabea da
NAM gehi PIN kredentzial bezalakoa, baina estatu mailan. Orduan, hemen daudenei, pues igual ez zaie interesa, baina kanpokoei, pues igual nahiago dute kredentziala bateratzeko NAM gehi PIN beharrean. Zeren, hau ere, erabili dezakete haien erkidegoan edo estatuko administrazioan beste tramite batzuk egiteko. Orduan, jakiteko nire kredentziala ongi baldin badabil, gaurtik jarri dugu webgunean esteka hau hori egiaztatzeko. Orduan, sakatu badugu hemen, nire etxen badut DNI, gaipina, hau ezurezkoa da, bada espada. Orduan, kredentziala ongi baldin badugu, agertuko zaigu gure izena hasieran, eta gero ikur hau, ikur berde hau, eta mezu bat esaten, kredentziala ongi dagoela. Hori egin dezakegu ja gaurtik. Ez dugu espero egin behar deialdia ekainaren amaieran, edo, gero ez dakigu oraindik noiz izango da, baina ziur aski ekainaren amaieran izango da. Orduan, gaurtik ja proba dezakegu eta pres izan gaitezke gero parte hartzeko arazorik gabe. Hau gomendatzen dugu gaurtik ja. Bale? Zer gehiago? Bueno, hemen ja probaketan badugu deialdi bat. Deialdi hau izango da ekitaldi masibo baten berdintxua. Esan nahi dut, adibidez, hemen ikusten da partaidetza oraindik ez dela hasi. Deskribapenan agertzen dira zeintzuk dira kidegoak. Adibidez, ekainan egingo den deialdian, maisu maestruko kidegoa izango da. Eta hemen partaideko datak, hasierako eta amaierakoa, zenbat zerrenda daude eta zenbat eskaintza daude deialdi horretan. Klikatzen badugu deialdian, hau ikusiko dugu publikatzen den momentuan. Oraindik ez da hasi, hemen jartzen den bezala, partaidetza ez da hasi, baina guk ja ikus dezakegu deialdia, nortzuk dira deituak eta zein eskaintzak dauden deialdiaren barruan, bale? Orduan, klikatzen badugu, hemen lehenengoan erlaitzan agertzen da informazioa, lehen ikusi ditugun datuekin, baina hemen ere dugu izangaiak eta eskaintzak. Izangaiak ikusteko, hemen izangai guztiak agertu beharrean, deialdi hauek oso handiak izango direnez, aukeratu behar dugu filtro bat izangaiak jakiteko. Orduan, filtratu dezakegu bai NAM-gatik edo zerrendagatik. Adibidez, ikusi nahi badugu, hemen agertzen dira kidego guztiak, haur hezkuntza euskeraz, adibidez, agertuko da zerrenda, zerrenda betetzen du kidegoa, espezialitatea eta hizkuntza, euskara edo erdera. Hemen agertzen dira zerrenda honetan 83 eskaintza daude eta 70 nahitaezko edo derrigorrezko izangai daude. Zer da derrigorrezko izatea edo bolondresekoa izatea? Igual hori,
Gero azalduko dizuet hobeto, baina momentuz diferentzia da, derrigorrezkoa baldin bazara, derrigorrez hartu behar duzu eskaintza bat, bestela ondore izan daiteke ez libre egoerara pasatzea. Gero barneratuko dugu, sartuko duro gero barrurago, baina momentuz horrela, Gero, orduan horregatik hemen agertzen dira, zerrenda honetan dauden izangaiak, normalean lehenengoak, derrigorrezkoak, eta gero amaieran jarriko da, honetaz aparte, beren borondatez parte hartzen ahalko dute, zerrenda honetan dauden izangai guztiak. Hau da aldaketa handi bat aurreko ekitaldiekin konparaturik, gero ikusiko dugu. Zer gehiago, eskaintzak ere, ikus daiteke hemen, eta, esan dugu lehen, 1.300 eskaintza daude, orduan, denak hemen ez botatzeko, aukeratu behar dugu, zerrenda, ikastetxea, edo, bilatu dezakegu, kanpo hobetatik, Kasualitatez, amaiur mailan ez dago haur hezkuntza. Berdin dio. Orduan, hau da bakarrik jakiteko kontzeptua. Zer da deialdi bat, zer da izangaia, derrigorrezkoa edo borondatezkoa, eskaintza bat. Bilatuko dut eskaintza bat. Hemen agertzen dira eskaintza guztiak, eta eskaintza bakoitzean, hemen duzue identifikadore bat, zerrenda, herria, ikastetxea, eskaintza mota, gutxik edo ordezkapena, behar dituen profilak, lanaldia, ibiltaria den edo ez, trebetasunaren bat behar du edo ez. Eta gero, batzuetan, ikuste baduzu hemen gorri lauki hau, horrek esan nahi du, hemen jartzen duen bezala, eskaintzak gehitutako oharrak dituela. Orduan, klikatzen badugu, datu hauek aparte, ikus dezakegu hasierako data, amaiera data, eta oharrak zergatik dugu. Ez dauka oharrak. Hemen akats bat dago. Oharrak izango beharko lituzke, orduan. Kontzeptu hauek ikusita, hemen hasieran baduzu ere aukera laguntza horrira joateko. Hau oso importantea konsideratzen dugu, lan asko egin dugu, hemen informazioa edo uste dugun importantea, garantziagoa den informazioa hemen sartzea, zuen zalantzak kentzeko. Orduan, orrialde honetan, hemen duzue dokumentazioa, erabiltzailearen gidaliburua, bai gaztelania, bai euskaraz, laguntza bideoa, bideo honetan agertzen da nola egin behar den eskaera bat. Orduan, ikus dezakezue etxean lasai, dena den, ni ere hemen azalduko dizuet nola egin behar den, sustapen kanpaina egiten genuen oharrak, eta ohiko galdera hauek oso importanteak dira, kontzeptu hauek barneratzeko eta argi izateko eskaera egin baino lehen. Hemen klikatzen baduzue, agertuko da bakoitzaren erantzuna. Adibidez, zer behar dut parte hartzeko, lehen esan dizuedan bezala, hemen koentzutatuko dezakezu zure kredentziala, baina nangeipin edo erabiltzaile ziurtagiri bat, oraindik ez dago sartuta klabe, baina nola jakin deitua izan nahi zen, izan gaien erraitzan,
erraitzean kontsulta dezakezu. Bueno, hau oso importantea dela uste dugu zuek irakurri parte hartu baino lehen. Eta gero hemen, lauki honetan, hemen baduzue informazioa gurekin harremanetan jartzeko. Zalantzaren bat baldin baduzue, edo arazoren bat baldin baduzue. Baduzue telefono bat, telefono zenbaki bat, eta e-maila. Eta hemen ordutegia. Vale, pues hau da lehenengo introduzioa txiki bat LED aplikazioari buruz, vale? Orduan. Barkatu. Orain azalduko dizuet zein diferentziak daude jende aurreko ekitaldian eta telematiko ekitaldien bitartean, bale? Orduan, lehenengoa da oso nabarmena, ona ez zarete etorri behar, eta importantena, ez? Edozein lekutik egin dezakezue, ordenagailu batekin, edo mobil batekin. Kontua da, mugikorrarekin zailagoa da, plaza asko, eskaintza asko badituzue, zailagoa izango da bilatzeko eta aukeratzeko. Baina egin daiteke, tablet batekin ere baiz. Gero, bigarrena da, deitutakoen kopurua orain handiagoa izango da. Lehen, areto honen aforoa edo kopurua, areto honen edukiera markatzen zuen zenbat ziren deitutakoak. Ez hori bakarrik, zen ona etortzen zirenak ziren deitutakoak eta derrigorrezkoak. Eta gainerakoek ezin zuten parte hartu. Orain, aplikazio honekin gauzak aldatzen dira. Zeren, parte hartu dezakete zerrendan dauden guztiek, eta lehenengoak izango dira derrigorrezkoak. Eskaintzen kopuruaren arabera. Vale. Eta hirugarren desberdintasuna izango litzateke, orain arte hemen erabaki behar zutela zuen lanpostua, jendearekiko presioarekin, denbora gutxi zenuten hori aukeratzeko, eta aplikazioarekin izango dituzue orduak eta egunak zure eskaintzak eskaeran sartzeko eta ordenatzeko. Vale? Orduan, orain egingo dugu kronologikoki zer egin dezakegun prozesu honetan parte hartzeko hasieratik amaiera, bale? Orduan, lehenengoa, lehen esan dudanez, ja gaurtik egin dezakegu gure kredentziala egiaztatu. Hemen klikatzen, sartu gure zertifikado digitala edo gure NaNGAI-PIN kredentziala egiaztatzeko ongi doala. Horrela ez dugu arazorik izango, justu jaialdiaren hasieran sartzeko eta parte hartzeko. Bigarrena, hemen laguntza horrian, ohiko galdera hauek irakurri, bideoa irakurri, zen orain ezin duzue parte hartu, ezin duzue probatu nola doa aplikazioa, baina hemen bideo honetan ikus dezakegu nola egiten den eskaera bat. Hemen ere ikusiko duzue, bale? Bale, bi gauza horiek egin dezaketzue gaurtik. Gero, argitaratzen den, deialdia argitaratzen den momentuan.
deialdia argitaratuko da, eta hemen ikusiko duzue, abiatuak diren deialdiak. Deialdien erraitzan. Orduan, holako deialdi bat ikusiko duzue, eta oraindik ezin duzue parte hartu, baina ikus dezakezue informazioa, zein kidegoak dauden mamian, deialdiaren zenbakia, noiz hasiko da, noiz bukatuko da, epea parte hartzeko. Vale? Horretaz aparte, ikus dezakegu, ea, deituta nago, eta zein eskaintzak daude aukeratzeko. Vale? Orduan, hemen jartzen badut nan zenbakia, hau adibidez, vale. Aukeratuko dugu beste nan bat, gauza gehiago erakusteko, bale? Este es el de antes. Es igual. Vale, honetan. Vale. Hemen ikus dezakegu, adibidez, pertsona hau, 3 zerrendetan dago, eta hemen agertzen dira 3 zerrenda horiek. Orduan, lehenengoan, deituta dago borondatez. Orduan, horregatik ez da hemen bere izena-bizena agertzen. Baina, agertzen da, zerrendan dauden guztiak deitutak daudela borondatezkoa. Bigarrenean, bai, ikus dezakegu hemen hemen ikusten den bezala zerrenda honetan 282 eskaintza daude eta 260 derrigorrezko izan gai daude. Eta gainera bat elbarri bat dago zerrendan. Hori importantea da gero, esleitzeko momentuan jakiteko ordenak alda daiteke. Vale, orduan hemen, ni naiz Iker Olaizola Irujo, eta, bai, hau gezurrezkoa da. Bai. Hemen agertuko dira, sartuko ditut datuak, gezurrezkoak dira, igual zerrendak, bai, igual agertzen lehen erakutsi ditudan zerrenda derrigorrezkoekin, hori publikoa da eta egiazkoa da, baina erabiliko ditut izenak gezurrezkoak dira. Vale, orduan ikus dezakegu, bai, hemen lehenengo hezkuntzan, gaztelaniaz, nahitaezkoa naizela nire posizioagatik. 228an nago eta 82 derrigorrezkoak dira. Vale? Eta hemen, pedagogia terapeutika gaztelaniaz, deituta nago, baina borondatezkoa. Vale? Hau ikus dezaket, partaidetza hasi baino lehen. Eta gero hemen, eskaintzetan ikus dezaket, galdu dut. Zein eskaintzak daude deialdian. Orduan, importantea da, nireak bilatzea, zeintzek dira nik har dezaketenak. Orduan, sartzen badut nanbera. Hauek dira har ditzaket eskaintza guztiak, 212 kasu honetan. Claro, 3 zerrendetan nago,
eta eskaintza asko daude. Orduan, hemen lehen esan dudan bezala, ikus dezakegu eskaintzen datuak, eta gero ere aukera daukat eskaintza hauek Excel batera edo hoja de kalkulo batera pasatzera, lasai aplikazioatik kanpo, begiratzeko, ordenatzeko eta lasai pentsatzeko zein izango da nire ordena eskaeran. Oraindik partaidetza ez da hasi, baina nik eskaintzak baditut eta ordena dezaket. Orduan, orain Excel batera bidali ditut, denak, eta hemen Excelean, adibidez jartzen badut filtroak, hemen ere baditut aukera ikastetxetik ikusteko zeintzuk dira ditudan eskaintzak, edo adibidez, hau da gomendio bat, ez da derrigorrezkoa, baina hemen egin dezakegu kolumna bat nire ordenarekin, eta adibidez, esaten badut, nik nahiago dut, mutiloa beitikoak, mutiloan bizi naiz, eta nahiago dut habe lehenengoak. Jartzen baitut, denak dira lanaldi osoa, ez dago desberdintasunik, denak dira San Pedroan, jar dezaket hemen, 1, 2, 3, 4, 5, 6 eta 7. Gero, Gero hemen, Pamplona, Iruña esango da. Iruña, baina Ermitagainan, zeren gurasoak Ermitagainan bizi dira eta hori dira nirengo bigarrenak. Haien artean ere ez dago diferentziarik, ez dago harrak, igual oharrak, trebetasunak edo biltaria den edo ez, kontuan hartu behar dugu, kasu honetan ez, lanzatu 5, 6, 7, 8, 9 eta 10. Eta horrela, jarraituko ginatezke, eskaintza guztiekin, ezta? Eta gero ja, filtroak kendu, eta ordenagatik, hau da aukera bat. Gero, aplikazioan ere hau egin dezakegu, baina hau egin dezakegu partaidetza hartu baino lehen, bale? Igual, orain arte egiten dituzuena etxean hona etorri baino lehen, Excel batean ordenatzen eta etortzen zineten listadoekin bat bidu, hori egin daiteke hemen Excel batean edo inprimatu eta orrialdetan markatu zein da gure kriterioa eskaintzak ordenatzeko, bale? Bale, hori egin daiteke partaidetza hartu baino lehen. Demagun ja hemen ikusten da, partaidatzaren hasiko eguna da gaur 7:00. Orain egingo dugu trikimailu bat, orain justu orentxe partaidetza hasteko, bale? Lakideak egingo du. Orduan, partaidetza hasten denean, partaidetzeko epea hasten denean, hemen egoera ja aldatzen da, deialdiaren egoera aldatzen da. Orain ja partaidetza irekia dago.
Hemen ez dugu desberdintasuna handirik ikusten. Izan gaiak ere ikusteko aukera dugu, eskaintzak ere bai, eta informazioa bera da. Baina hemen agertzen da botoi bat parte hartzeko. Orduan, klikatzen badugu botoi honi, vale, a ver, pues que... Vale. Orduan, lehenengoa, kredentziala sartu behar dut. Lehen, egiaztatu dudanez, pues, puntu honetan ez dut arazorik izan du. Sartuko dut nan hori. Vale. Orduan sartzen gara aplikazioan lehenengo orrialdera. Eta bueno, beti hemen hasieran izango dugu laguntza jakiteko zer egin behar dugun pantalla honetan, bale? Orduan hemen esaten digu, bueno, barkatu, egiten ari nahi erderaz konturatu gabe. Opa. Vale, orduan, hemen esaten dit. Sakatu eskaera berria, eskaera berri bat egiteko, eta gehienez 10 eskaera aurkeztu ditzakezu. Hau da, pues, milaka eskaera ez izateko, pues, okertzen bazara baduzu aukera eskaera gehiago aurkezteko, baina limitea da 10. Vale? Eskaera bat baldin badugu eta aurkezten badugu beste eskaera bat, pues aurrekoa baliogabea geratuko da eta bigarrena aurkeztu dugun bigarrena pues izango da kontuan hartuko dena, bale? Bale, orduan, oraindik ez ditut eskaerak, eskaera berria botoiari ematen diot eta hemen orrialde honetan egingo dugu dena. Eskaintzak sartu eta ordenatu. Orduan, azalduko dizuet, zein atal dauden orrialde honetan argi jakiteko. Lehen esan dudan bezala, hemen laguntza agertzen da. Gero, hemen agertzen dira nire datuak. Izen deiturak, ditudan profilak, eta helbide elektronikoa eta sakelako telefonoa. Datu hauek alda daitezke, horiz daudenak, eta oso importantea dira, zeren helbide honetara eta telefono honetara bidaliko dira mezuak jakiteko eskaintza bat esleitu dela zuri edo eslibre egoera pasatu bazara eta gero kontratu hartzen baduzu pues hemen ere SMS jasoko duzu informazioarekin kontratua sinatzeko eta helbide honetan jasoko duzu kontratuko kopia bat, sinatu baino lehen, etxean lasa irakurtzeko. Orduan, importantea da, hemen helbide elektronikoa erabiltzen dituzuen helbide elektroniko bat jarri, eta telefono ere bai. Abisu hauek bakarrik dira informatzeko, zen lekua ofiziala informazioa jakiteko da webgune hau. Esan nahi dut, ez bazaizu iristen SMS-a, baina hemen agertzen zara esleitua, pues, hau da baliatzen duena, bale?
SMS-ak eta korreoak dira bakarrik informazio moduan. Vale? Gero, hemen, bigarren atal honetan agertzen dira zuen zerrendan, deitutako zauden zerrendak. Eta bakoitzean, partaidetze mota. Lehen ikusi dugun bezala, derrigorrezkoan nengoen lehen hezkuntza gaztelaniaz zerrendan. Eta beste bietan, borondatezkoa. Vale? Eta azken atal honetan, gehituko ditugu eskaintzak eta ordenatuko ditugu. Eta botoi hauekin, ordena dezakegu gora bera, posizio konkretu batera, gero egingo dugu, eskaintza bat ezaba dezakegu, eta CSV-era, edo estelera, esportatu dezakegu gure eskaera guztia. Eta, bukatzeko, pantalla honetan, badugu aukera zirriborroa gorde edo eskaera aurkezteko. Zirriborroa zergatik. Partaidetzekoa epea hasten denean, lehenik eta behin, aurkezteko ordena ez da importantea. Berdin dio lehenengo egunean aurkeztea edo hirugarren egunean. Ez dugu lehenengo egunean denak batera izan behar gure eskaerak egiten. Orduan, badugu aukera eskaera prestatzeko, gordetzeko, zirriborro bezala, bazkaltzera joan, hau utzi, gero itxulik, kredentziala berri sartu eta gure zirriborroa hori izango da, jarraituko dugu gure eskaerearekin, eta ja, ongi dagoela uste dugunean, aurkez dezakegu. Eta oraindik epea ez badabukatu, badugu aukera ere, beste eskaera bat aurkezteko, lehen esan dudan bezala, aurrekoan ezabatuz, edo baliogabetuz. Orduan, beste gomendio bat. Hemen, hautatu eskaintzak botoiarekin agertuko dira, aukeratu ditzakegun eskaintza guztiak. 92 kasu honetan. Orduan, gure posizioaren arabera zerrenda bakoitzean, ez dugu denak hartu behar. Baina, jarriko dizuet adibide simple bat, igual. Entzumena eta hizkuntza gaztelaniazko zerrendan lehenengoa baldin banago, esan dezaket, aiorena, nire gustokoa da, hartuko dut hau, eta egina. Hori gomendatzen dugu ez egitea, zergatik. Igual, egoera bereziren bat gerta daiteke, eta plazarik gabe geratuko ginateke. Adibidez, igual ez gara konturatu, baina elbarriren bat baldin badago zerrendan, hemen agertuko da ikur bat, baina ez gara konturatu. Orduan, ordena aldatuko da, eta bera aukeratuko du lehenengoak, eta gu geratuko gara plazarik gabe. Orduan, gomendazioa da, batez ere, nahitezkoak baldin bagara deitutak, plaza gehiago aukeratzea. Igual, 7. posizioan baldin banago, 15 edo 20 hartu badazpada. Doainik da, ez da zer gertatzen. Orduan, nola gehitzen ditut eskaintzak eskaerara? Horretarako, lehenik eta behin, bilatu behar ditugu eskaintzak,
eskaerara gehitzeko, bale? Orduan bilatzeko, pues hemen agertzen zaizkigu guztiak, eta botoi honi ematen badiot, denak gehituko ditut. Eta gero, ordenatu beharko nituzke denak beste orrialdean. Baina, hori aukerare badago. Normalena zer da? Pues, lehen, egin badugu lana ordenatzeko edo pentsatzeko zeintzuk hartuko ditu lehenengoak eta zeintzu bigarrenak eta hirugarrenak, pues lehen Excelean egin dudan bezala, pues jarriko ditut mutiloakoak lehenengoak, bilatu ere dezaket, zerrendagatik, ikastetxatik, eskaintza mota, gutxik edo ordezkapenak, kasu honetan ez dago ordezkapenik, baina, bueno, bariteke, barkatu. Eta lanaldiagatik eta identifikadoreagatik. Bale, orduan. Bilatzen ditut mutiloakoak, eta, pues, hartuko ditut lehenengoak lanaldi osokoak, eta gora, eta lanaldi erdikoa, edo 13 ordukoa, gutxiko ditut amaierako. Orduan, pues hemen nahiko berdinak dira, baina sartzen baditut botoi hauekin, sartzen ari naiz eskaerara, bale? Ordena horretan. Klikatzen duan ordenean, hemen agertuko dira nire eskaeran. Gero hemen ere badut aukera, mugitzeko, ezabatzeko, edo nahi dudana egiteko. Adibidez hau aukeratzen badut, pues, ikusten duzue, eske hauek oso berdinak dira eta ez da ikusten. Sartuko ditu gehiago, zuek ikusteko, bale? Bale, eskaintza gehiago, bueno, badazpada, ziriborroa gordoko dut. Egin dudana ez galtzeko. Lehen esan dudan bezala, ziriborroa gordetzen badut, gero hau itzali egin dezaket eta geroago jarraitu. Itzultzen banaiz, hemen ja nire eskaeretan agertzen da zirriborroa. Klikatzen badut hemen edo zirriborroa aldatu botoian, iritsiko naiz nire eskaera berriz. Bale? Eta orduan hautatuko ditut, pues lehen esan dudan bezala, edo lehen egin dudan bezala, Iruña eta Ermitagaina. Ermitagaina. Ez, Ermitagaina. Bale? Orduan, sartuko ditut aurretik hauek, bi hauek, lanaldi osokoak, eta gero beste biak. Eta hemen, baditut, 11 eskaintzan ere eskaeran. Hemen agertuko dira 10 ordenaturik. Bale? Orduan, adibidez, hau, azkena dut, eta mugutuko dut gora, nahi dudan poziziora. Honekin jatsiko dut, eta adibidez, hau, San Pedrokoa, pues 11 ditut, mugutuko dut 11 poziziora, amaiera. Pues bidaliko du hau amaiera, eta gainerakoak ordenatuko dira. Bale?
Bueno, pues, eskaintzak aukeratzeko momentuan, egin dezakegu hemen taldeak bilatu, eta, adibidez, beste talde bat sartuko dut, Iturramakoak. Kasu honetan bakarrik bi daude. Baina, hemen asko baldin eskaintza asko baldin badaude, pues, igual nahiago dut denak gehitu, eta gero eskaeran mugitu gora eta bera, edo nahi dudan bezala. Vale? Denak gehituko ditut, eta ja eskaeran daude. Hemen gertaliteke gauza bat, adibidez, ez dakit zer profila dauka, nik orain daukat profila hauek, eta logopedia. Orduan, zirriborroa gordeko dut, abarkatu ez dut esan, baina aplikazioan ez baduzu ezer egiten, ez da botoi bati eman 30 minutuz, arriskoa duzue sesioa galtzeko. Horregatik, egiten duzuan gauzak egiten duzuen bitartean, zirriborroa gorde gomendagarria da. Baliteke, ez dakite, garbituko dut, eta agertzen dira profila duen eskaintza bat. Ez daude. Gertaliteke hemen eskaintza profila bat izatea, eta nik ez badaukat profila hori, eskaintza ez da eskaeraraz joan, eta agertuko zait hemen mezu bat esanez, ezin dudala eskaintza hori aukeratu profila ez dudalako. Gero, beste modu bat gehitzeko, adibidez, egin badut estelean lan hau, hemen baditut ordenatuak, aurkeztuko dut eskaera hau, zuek ikusteko nola geratzen den. Orain ja, eskaera dago ni nahi dudan bezala. Hemen ere badut aukera estelera pasatzeko, eta lasai ikusteko nire eskaera ongi dagoela, aurkeztu baino lehen edo aurkeztu ondoren. Aurkeztuko dut eskaera, eta agertuko zaite mezu hau, nire datuekin, eta zenbat eskaintzak sartu ditudan zenbakiarekin. Aurkeztu eskaera, eta agertuko da mezu hau. Eskabidea ongi erregistratu egin da. Momentu honetan, aurkeztu dut instantzia bat erregistroan, eta gero izango dugu aukera instantzia hori ikusteko. Joaten banaiz nire eskaerak, hemen ikusten dugu, hau ja aurkeztuta dagoela, orain ja aurkeztu dut eskaera eta kontuan hartuko du esleipean. Hau da erregistroko zenbakia, eta hemen ikus dezakegu ziurtagilea edo justifikantea bere erregistro zenbakiarekin, data eta aukeratu ditudan eskaintzak ordenaturik. Agertzen dira horrela, zen hemen eskaintza asko daude, eta datu guztia jarriko bagerituzke, folioak eta folioak agertuko direla. Baina honetan ongi identifikatuta dago gure eskaera aplikazioaren aurrean. Orduan, nila eskaera aurkeztu dut, baina konturatu naiz zeo zer gaizki zegoela. Beste eskaera bat egin dezaket, eta hau baliogabetua geratuko da. Eskaera berrira, barkatu.
eskaera berrira ematen badiot, hemen ja, esaten digu, badudala eskaera bat aurkeztua, eta beste bat aurkezten badut, aurrekoa baliogabetua geratuko dela, eta hau izango da kontuan hartu. Vale, pues, orain, erakutsiko dizuet beste modua. Helen, Excela erabili badut eta hemen baditut eskaintzak ordenaturik, pues bila dezaket banan-banan eta sartuko ditut denak banan-banan aplikazioan. Duan, hau bada lehenengoa, pues hemen bilatzen dut, barkatu. Bilatzen dut eta gehitzen dut banan-banan. Bigarrena. Hirugarrena eta hola. Hau adibidez, eskaintzak oso desberdintsuak baldin badira, pues erabili dezaket modu hau, baina argi badaukat lehenengoak mutiloakoak izan behar direla, gero ermitagainakoak eta gero pues hobe da taldeka sartzea eta ordenatu eskaeran, bale? Bale, pues orain aurkeztuko dut eskaera hau. Eta nire eskaeratan ikusiko duzue lehenengoa baliogabetua geratu dela, ja ezin dut ziurtagiria ikusi, eta hemen ikus dezaket aurkeztu dudana, bale? Kontuan hartuko dena. Hauen egin ikus daiteke Nafarroko Registro Elektroniko Orokorrean, telematikoa, eta nola da, karpeta ciudadanan. Baina hemen aplikazioan ere baduzu aukera ikusteko. Bale, orduan, demagun ja aurkeztu dudala eskaera, eta bukatzen da epea, ikuste dut, vale. Pantaila hartzeko epea bukatu egin da eta departamentuan pues algoritmoa botako dugu eta algoritmoak erabakiko du zuen ordenaren, osea, kontuan hartuko da sartu dituzuen eskaintzak eta zein ordenean eta zuen posizioak zerrendetan. Orduan, emango dizue zuen markatutako ordenean ahal dituzuen eskatu ahal dituzuen eskaintzak. Esan nahi dut, hartu badut eskaintza bat eta eskaintza hori ere eskatu badu beste pertsona batek eta zerrendan ni baino lehenago badago, pues berari emango dio. Orduan, kontuan hartuko da nire bigarren opzioa. Horrela, amaierako. Vale? Orduan, nola ikus dezaket ebazpena. Kasu honetan, beti gertatu behar da akats bat, bestela demoak ez dira balia. Vale, markatu.
jarriko dutena. Joder. Guardado lo tienes. Bueno, eso va a apuntar cfnavarra.es. Marra ATP-Play. Ahí está. Vale, barkatu. Entorno hau prorbetakoa da eta pues, akats bat gertatu da. Vale, bueno, joango naiz. Vale, deialdia ebazten denean, bueno, lehenik eta behin, hemen partaidetzea irekia izan beharrean, pues, jarriko da partaidetza bukatuko dagoela eta en resolución edo ez dakit nola jartzen zen euskaraz, egoera pasa dela. Vale? Orduan, ebazten denean, deialdia ebazten denean, deialdia hemen agertu beharrean agertuko da hemen, deialdi ebaitzak. Eta izanen ditugu behin-behineko ebazpena eta behin betikoa. Orduan, lehenik agertuko da horrela, ebaitza behin-behinikoa, eta hemen hona klikatzen badugu, ikus dezakegu esleipenak nortzuk pasatu dira ez libre egoerara eta esleitu gabe geratu diren eskaintzak. Vale. Claro, ekitaldi masibo hauetan, pues adibidez, pues hemen 1.200 eskaintza esleitu egin dira. Orduan, bilatzeko hemen sar dezakegu gure nan eta horrela ikusiko dugu bai eskaintza bat esleitu zaigu edo ez libre egoera pasatu baldin bagara. Vale? Sartuko ditut nan bat, ¿cuál se ha pasado antes? ¿Qué has pasado antes a mí? Bueno, deialdi hau ez da lehen erabildu dana eta egin dugu horrela ezabatzeko ordenagailuak behar du denbora eta orduan pues, hemen zer gabe ez izateko pues, erakutsiko dizuet behin-behineko ebazpen bat eta behin-betiko ebazpen batzuek ikusteko, baina desberdina da, bale? Horregatik erabiliko ditut nan desberdinak. Vale, pues kasu honetan izan gai honi esleitu zaio Alfonso X Sabioko eskaintza hau. Vale? Eta ez da, ez libre egoera pasatu. Normala denez. Claro, hemen behin-behineko ebazpena da, orduan hemen akatsaren bat, edo zuk estu baduzue, esleitu zaizuela, ez dagokizuen eskaintza bat, eskatu baduzue bat, eta argi duzue gaizki joan dela, pues, departamentura deitu dezakezue, eta kontuan hartuko da, ebaitza, behin betiko ebaitzan, arrazoia baldin baduzue, bale? Orduan, dena hori baldin badabil, deialdirik ez badago,
Telefono deialdirik ez badago, pues, orduan, hemen, pues, pasatuko da deialdia egoera honetara, ebaitza. Ebatzia jartzen bada, ja, da behin betikoa dela. Vale? Eta kasu honetan, egin dezakeguna da gauza bera. Lanagatik bilatu, edo, adibidez, hemen baduzu aukera ere, Excelera bidaltzeko esleipen guztiak. Adibidez hau, igual sindikatuei interesatuko litzaieke, pues, esleipen guztiak izateko modu digital batean, bale? Zer gehiago? Vale, orduan, lehen esan dudan bezala, esleitu bazaite eskaintza bat, iritsiko zait SMS bat eta korreo bat, esanez esleitu dudala eta informazioarekin kontratua sinatzeko. Hori da informatibo moduan, baina hau da leku ofiziala ikusteko nola joan den ebazpena, bale? Eta orain itxengo dizuet, dakizuen bezala, lehen, ekitaldia baino lehen egiten zen, betetzeko zailak diren lanpostuak esleitzeko ekitalde berezi bat, jende gutxiagorekin eta egoera desberdinekin. Orduan, aurten ere, haiek izango dituzte, zuek kasu hauetzen sartuta baldin bazarete, izango dituz aukera ere telematikoki egiteko. Orduan, egingo dena da, aurretik ekitaldi hau, olako deialdi bat egitea, zaila diren lanpostutako deialdi bat, eta hori bukatu ondoren, publikatuko da, deialdi orokorra. Vale? Orduan, kasu honetan, aplikazioa berdin ibiliko da, baina badago excepzio bat edo. Zure beharra mantentzen bada, orduan aplikazioak egingo du ziriborro bat, eskaera bat, eskaintza horrekin. Orduan, kaso horretan baldin bazaude, demagun garraldan zarela, hori difícil previsioan hartuta. Orduan, sartzerakoan, agertuko zaizu da ziriborro bat zure eskaintzarekin, eta bakarrik esango duzu aukera, edo aurkezteko, edo ezer ez egiteko. Baliabideka izango izateke, lehen hona etortzen zinetenean, bai edo ez esateko. Orain bai edo ez esateko, instantzia eskaera aurkeztu edo ez aurkeztu. Hori da, beharra mantentzen bada. Beharra ez bada mantentzen, agertuko zaizkizue, zure zerrendako plaza guztiak aukeratzeko orain ikusi dugun bezala. Orduan, ekitaldi hori edo deialdi hori ezabatuko da, esleituko da, eta gero izango da orokorra. Eta nik uste dut horrekin ja bukatu dudala. Orduan, galderak egin nahi badituzue, barkatu. Galderak egin baino lehen ez da gauzatxo bat bakarrik. Sindikatutik liberatu egin behar direre, bai. Klaro, iaz bezala, etortzen zineten ona, aukeratzen zenuten plaza bat, eta momentuan gero esaten zenuten. Nik sindikatutik liberatu egiten da.
bai? Eta, entzuten da, bai? Eta, momentu horretan, zuek aukeratutako plaza berriz libre gelditu egiten zen beste bat aukeratzeko edo aukeratu ahal izateko, bai? Baina, klaro, ATT-ekin ezin daude. Orduan, nola egin behar duzuen. Aukeratuko duzuen plaza bat, guztio bezala, bai? Eta plaza hartuta gero, ez hartu, barkatu, esleipena egin ondoren? Esleipena hori da. Eta gero, zuek giza baliabidetan egin behar duzue liberazioarako eskaintza, bai? Eskaera. Orduan, liberazioa emanen dizuete, eta gero, zuek utzitako plaza, bai, aterako da hurrengo atenden. Horrengo deialdian? Bai, deialdian, barkatu atenden. Letzeko edo atenden. Bai. Orduan, plaza horiek berez, deialdi horretan daude, ez dira agertuko. Ez, deialdi horretan ez. Hurrengoan, ja, irailean, lehenengo... Bai, aukeratu behar dute, da, iaz bezala, baina, klaro, iaz hemen egiten zen, eta momentu horretan esaten zen duten. Bai, sindikatutik liberatu egiten naiz. Orduan, momentu horretan, plaza libre egiten zen beste batek aukeratzeko. Aukera, bide, deialdi horretan, sortatzea, plaza bat aukeratzea, berez, nahi ez duguna, baina uneko irrogei da duzetez, derrigortua gaudenak aukeratzea. Uneko larrogei arte, derrigortua gaude aukeratzea. Aukeratzen dugu, agian, gustoko dugun plaza bat, ari hori libre gelditzen da, guztiaztoko horretan aukerarik. Barkatu, baina ez dut ulertu. Osa, sindikatuko da? Hori da kontua. Eta guztua gotetxetik edo ulertzen, agien egokiagoa da, Nik ez dut oso ongi, Barkatu. Yo no lo he entendido. A ver, barkatu baina oso gaizki entzuten da. Bai. Aurten lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza epe ezberdinen esleitu behar diren edo ez orduan, Bai, lehen hezkuntzakoak ekainean. Oraindik data ez dago zehazturik, izanen da segurazki, ekaineko azken astean, Eta aurten oposaketak daudenez, bigarren hezkuntzakoak eta lanbide hezkuntzakoak guztiak abuztuan. Orduan, lehen hezkuntza dugu badazpadere, ez eratzeratik lan gabe, berutan hezkuntzaren aurrera bali badugu, aukera legoke, arteko lan hezkuntzan ez eta lehen hezkuntzako zerbietatik kota, edo zer. Baina da beti bezala, zu demau ezakit, sortzi zerrendetan baldin bazaude, hartzen baldin baduzu plaza bat lehenengo zerrendatik, edo bigarren zerrendatik, ja plaza hartu duzu. Ez duzu aukerari 6. zerrendatik beste plaza bat hartzea eta gero... Baina hori lehen ere gauza... Baina iaz arte gauza bera zen. Uko egin gaztioke plazari, lehen hezkuntzatuko badu eta lehen hezkuntzan aukera badu? Behin hartuta?
Baina ala beti bezala. Hora zen zuen lehen, batzen nolabait aplikazioa aurkeztea eta halako zalantzak ere, giza balorari eta balorari izatea eta hori, bale? Horia esatik dutena, hori da persona batzuk, zaten daudenak eta bigarren hezkuntza. Bai. Esan digutena, esakitanaren, uste dut baiet, konkursio osoa bai hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan bukatu arte, Hori bai, Raúl, baina beste galdera da, Ez disponible modu baina, hori bai. Hori da. Egin behar duzuna da, bigarren hezkuntza, ziurtasuna bali baduzu, izan duzula aukera hartzeko, itxaron, lehen hezkuntzan esatzu eta bigarren hezkuntzan. Hori da, problema nintzateke da, lehen hezkuntzan ez duzula hartu, eta gero bigarren hezkuntzan aukera egiten duzula. Hori da. Problema izan den izan, ziurtasuna bali baduzu, bigarren hezkuntzan hartzeko aukera izan duzula. Baina hori esan dezak, barkatu. Esan duguna da, hori ez dela aldatu aplikazioarekin. Osea, lehen ere, bazuen aukera konkurtsioan ekainan etortzeko eta abuztuan eratzeko. Orduan, ekainan, zuk hori ikusi behar duzu zuren posizioaren arabera. Eta non duzu aukera gehiago, gustoko duzun plaza bat hartzeko. Orduan, pues demagun bigarren hezkuntzan posizio on batean zaudela, eta orduan baduzu aukera maizuen deialdia ez hartzeko parte, eta gero abuztuan, pues bigarrenean hartu. Azken finean, izango lezateke deialdi bakarra izango balitz bezala. Ez libre egoetara pasatzeko momentuan, izan nahi dut. Gorputz bakoitzerako izango da deialdi bakarra. Ez. Aurretan hezkuntzarako deialdi bat, eta aurten zerrenda guztietan parte hartzen duzu. Ekainan egingo da maizuen gorputza eta gainerakoak abuztuan. Gorputza guztiak. Eta bi zerrendetan baldin bazara, edo 3, zuk aukera dezakezu zerrenda horietan dauden eskaintzak eta ordenatu nahi dituzuen bezala. Edozein hizkuntzetan, bai. Bueno, azken finean zerrendak markatzen du hori hizkuntza. Horregari da, aplikatuko duzue programa jarraituko duen zerrenden ordena, programa betetzen badu lehenbiziko espezialitate bat, agian hogegarren aukeretan daiteke programaren lehenbizikoa ulertzen da? Ez dut ulertu. Programaren? Programa saiatuko da betetzen zerrendak lehen egiten ziren moduan, dena batera. Dena batera. Ez, kontuan hartuko den ordena izango da zuk markatutako ordena zure eskaeran. Ez dago, programak ez du egingo lehenengoa hemen jendaurreko ekitaldien bezala. Lehenengoa zerrenda hau, gero zerrenda hau, ez programak egingo du bueltak eta erabakiko du, osea, emango dizu zuk eskatu duzuen artean eta zu markatutako preferentzian hobekien eman dizuedana. Ez dago orden bat zerrendak eslitzeko. Asmoa eta egiten da, osea, dena den, hau martxan dago eta egiten da astean 3. Osea, hau egiten da orain. Eta horrela egiten da. Bai. Adibidez, baldin baditugu 93 eskaintza eta 60 emaitazkoak direnak, 60garrena badago behartuta 93 eskaintza horiek hautatzea. Bai, ez libre egoera pasatu ez nahi badu, ez badu nahi, barkatu. Eta adibidez, baldin bazaude 90garrena eta hautatzen badituzu
Bai. Eta ez bada zure zenbakira, ez da bat iristen, irailerako zerrenetan ez mantentzen zara. Hori da. Eta adibidez, iritsi baldin bada eta gero ez duzu hautatu nahi. Zer esan nahi duzu? Irailan, ja? Jartzen dituan guzti horiek hartzera behar ditu. Bai. Osea, esleitzen bazaizu, ja... Claro, gero kontratu ez baduzu hartzen, orduan aterako zaizu zerrenda guztietatik, uste dut. Hori da, eta borondatezkoa... Ez atera, ez. Eta borondatezkoa baldin bada... No, si coge contrato y luego no... Bai. Eta borondatezkoa baldin bada parte hartzea, eta ez baduzu parte hartzen... Ez da deus gertatzen? Ez da deus gertatzen. Hori da. Bai. Eta gero, beste bat eskaera egiterakoan, ezabatzen zaizu zure zirriborro guztia aurretik... Ez que ez zen zirriborroa. Orduan, zirriborroak bai mantentzen dira, baina behin aurkeztuta, ja ez duzu zirriborrorik, orduan berriz hasieratik egin behar duzu. Horregatik ez aurkeztu, gutxi gora bera ziur, zaudeten ordenarekin. Gero baduzu aukera, akats bat bandi gado, pues egingo du berriz, baina ez dago aukera, hori da. Hasieratik berriz egin behar duzu, bai. Aipatu duzuen sindikatu liberatuen kontrolekin eta hori proposamen bat, ez dakit teknikoki posible izango den, baina aurreikusita horrek eragozketen bat eragin aldiola norbaiti eta orain arte hori ez zela gertatzen. Ez dakit posible izango ditzatekeen programa honek aurreikustea edo aukera ematea pertsona batek jadanik baldin badaki liberatu gisa arituko dela, adierazi izatea programan hori bai pentsatu genuen, baina kontua da sindikalistak erabakitzen du liberazituko den edo ez justu hartzeko momentuan. Osea, aurretik jakingo bagenu haiek liberatuko direla, orduan hori egin lirateke. Baina ez da bakarrik, aukeratzen duen plazaren arabera, gero nik uste dut, ez nahi oso jarrita, baina nik uste dut gero ez dakit zenbat liberazioak izan kopuru bat, eta orduan bakoitzari tokatu zaien arabera, erabakiko dut, ni liberatuko naiz edo ni edo. Orduan, guk aurretik ezin dugu jakin zeintzuk dira liberazatukoak. Jakingo bagenu, egin zenak... Bai, hori ez da gure kontu. Esan dizudan bezala, jakingo bagenu, teknikoki ez legoke arazorik, baina horretarako jakin behar dugu. Baina hori da, baina hau gertatzen zen, baina uste dut duela 2 urte edo 3 urte. Orain gelditu egiten zarete no disponible bezala. Eta, barkatu? Ez, eta ikasturtean zehar baduzue aukera bakarra, guri eskatzeko. Guri eskatzeko disponible libre egoerara. Disponiblera pasatzea. Eta hori egin behar da instantzia orokor baten bitartez. Eta euroko ikasturterako ginen zerrenak dute leku berdinak. Bai. Ikasturtean no disponible egoeran egon bagara, eta orain ekainan
parte hartu nahi badugu, egin behar da eskari bat administrazioan, besterik gabe zuzenean jartzen gara bere disponible egonean. Bai, baina hori egiten da urtero, baina gauza horiek normatibak agintzen ditu. Hori egiten da automatikoki ekainean, konjunzioa izan aurretik, guztioi disponible bezala, bai, jartzen zaio. Ez duzu eskatu behar. A ver, bigarrena, ez que nik ez dut entzun. Maizua bai, eta gero? Procesos sanitarios. Zantza, bai. Baina ez du zer ikusirik, Ez du zer ikusirik, zaintzailea ez da irakaslea, dago normatiba bai. Baina, hori ekainean, hezkuntzako web orrialdean, azalduko da nola egin behar den. Eta epeak, data, baina telematikoki ez izanen da, imaginatzen dut nik, presentziala bai ez bezala, hori bai. Baina noiz egunak ez dakit. Arratzen bat dugu gure gazonak nahi garezko bezala, bai ez modu horren esan eta nahi garezko, ze forma kopuruari egiteran dugu? Normatiban agertu egiten da, bai. Nola barkatu? Aldatu zoa edo ez dakit. Momentuz ez dakit. Barkatu? Eta bigarren badago zerrendak kudeatzeko irizpide garbi bat, zeren arabera, zen notaren arabera emango da jendea gora edo bera, preferenteak ingo diren, ez diren, zerren arabera. Baina barkatu. Ez dakigu, lotuta dago oposaketarekin. Eta nik ez dakit, nik kontratazioa. Ni kontratuak egiten ditut. Preferenteak edo preferenteak? Bai, zerrenda preferente ez, hortaz, baletzen duzu. Ez dakit, hori imaginatzen dut, oposaketen deialdia azalduko dute, ez dakit? Agindua aldatuko dela edo ez esan nahi du. Agindua aldatuko, ez dakit. Bai, agintzear dago, aldatzear dago, baina ez dakigu nola. Agindua, aldatzear dago, baina ez dakit non zaterako den. Ez dakit. Aldatuko dela, bai. Baina... Ziur zaude bigarren hezkuntza osoa izango dela abuztuan, zeneri izan zidaten zure eremuan bada ateratzen, espezifitaten bada ateratzen oposak eta horretan, orduan egiten entzako zen. Bai, seguro, bigarren hezkuntza, konservatorioko plaza, eta lanbide heziketako guztiak abuztuan izanen dira. Baina adibidez, marrasika, ez ateratzen oposeketa hori. Bai, igual du. Ekidegoa da. Igual du, Da, abuztuan. Bai, seguro. Hori, seguro. Ni kontrako Igual esan zizuten, oposaketak agertuko diren espezialitateen kidegoak. Hor dago koska.
Ez dira espezializatuak, baizik eta kidegoak. Orduan, oposaketan agertzen bada espezialitate bat, kidego hori osoa egingo da abuztuan. Hori igual horregatik eta egiteke... Gertatzen da, baina, egiten bada, kidegoarekin egongo dela arazo. Zeniorai, erkideoan aktibatu nago, nago dela jende gehiago, horren egiten zen, zimenatzen bat zenun, desaktivatu duziteke. Baina orain, denak abuztu baldin badira, egongo da erkidegoarekin arazo. Zigoarekin? Erkidego, País Basko, erkidegoarekin. Ah. Hori ya... Ez dakigu, claro, hau egin baino lehen, oposaketa bukatu egin behar dira. Eta ez dakigu noiz bukatuko diren. Orduan ez dakigu. Ez dakigu. Bai?